Osea, txip finkoak erabilitzakegu, FPGAak, edo ja, egoera malguena da mikrokontroladore bat edo mikroprozesadore bat erabiltzea izango zala 8.4.3 osagai digital programarriak. Osagai digital programarriak. Eta hemen jarri behar ditut hauek. Zesan nahi duenek? Gustatzen zaigula hau galdetzea. Eskematxoa hau eroen marraztu behar dudan eskematxoa galdetzea ere gustatzen zaigu. Gauza gehiena gustatzen zizkigu galdetzea, baina denak ere ez. Osagai digital programarriak. Hauetan izan behar dugu. CPU, prozesamendu unitate bat, CPU bat, izan behar dute hauek, ordenadore baten daukaguna, mugikor batean, processing unit, instrukzioak ulertzeko, gauzak serien jartzeko, eta bestearen aurretik eta bar, eraik eta aritmetikoak egiteko hemen arithmetic logic unit, alu bat, arithmetic logic unit izan behar dugu, hemen barruan ere bai, instrukzioak ulertzeko, gauzak egiteko, eraik eta aritmetikoak, logikoak eta bar, eta gauza komplexuak, gauza simpleetan banatzeko, eta hauek serien egiteko, eta beraien bakoitzaren, urraz bakoitzaren emaitza gortetzeko eta ere bai, memoria bat behar izan behar dugu. Memoria bat. Memoriak izan behar dituzte, memoriak. Memoria bat izan behar dute, bertan gordetzeko datuak, informazioa gordetzeko, eta baita ere programatzerakoan instrukzioak. Honek, egitea nahi ditugun urraz guzti horien instrukzioak. Memorian gordetzen dira. Instrukzioak. Argibideak, gauzak egiteko. Datuak eta instrukzioa gordetzen dira memorian. CPU eta beraien arteko komunikazio arina izateko, izan ditzakegu bus bat instrukzioentzat, horrela irudikatuko dut, instrukzioentzat bus bat, eta beste bat datuentzat, paraleloan, datuentzat. Hemen bai, paraleloan, oso distantzia motxak dira, hemen sinkronizazio arazoak ez ditugu izan behar, eta paraleloan izan behar ditugu. Funtzio komplexuak banatzeko funtzio simpleago batzutan, eta adibidez, biderketa. Biderketa egin dezakegu batuketa serien batuketa batzuk bezala, ez ba? Orduan gauza komplexuagoak horrela banatzeko eta serien egiteko, behar dugu kontrolatzeko zenbat alditan gabiltza batuketa hori egiten. 6 bider hiru da 6 gehi 6 gehi 6, oza, 3 aldiz. Behar ditugu zenbatzaileak ere bai, bertan, eta zenbatzaileak izan behar dituzte. Eta bloke finko bezala ere ikusi ditugu, eta hemen barruan sistema hauetan ere garrantzitsuak izan behar dira, zenbatzaileak izatea. Kontrolatzeko funtzio komplexu horiek banatzerakoan zenbat alditan egin beharko ditugun. Eta hauek egon behar dira konetatuta instrukzioetara, askotan instrukzio horiek behar ditugu buklak egitea, eta datuetara ere bai. Behar dugu batuketa horien emaitza hartu, eta batutzen joan, eta kontrolatu beharko ditugu datu horiek ere bai. Eta hau, denboran egiteko, jakiteko noiz egin gauza bakoitza, hemen barruan eskema hauetan ere behar dugu erlojua, clock bat. Dena kontrolatzen, CLK bat, clock bat, hau kontrolatzen, esan ez pulsoekin noiz egin gauza bakoitza, zenbatzaileak, memorietara ere ailegatu beharko zen, konexioa, baina horrela xilko utziko dugu. Eta hausi izango zen eskema simplea. Sistema digital programarri batean. Hau da, barruan gertatzen dena. Hau, gustatzen zaigu galdetzea, zeintzu dira oinarrizko blokeak. Eta, claro, kanpo kaldegarekin informazioa edo ateratzen da sartzeko, behar du hemen input-output bloke bat, jarriko dugu laxe, input-output bloke bat, konektatu da irtenarekin, irtenako bus bat, egon daitela konektatuta batez ere datuaren busa, hausi izango zela. Hementxe. Baina eskematxo honetan ere, instrukzioetara ere konektatu dezakegu. Kanputik ere gauzak sartzeko, instrukzioa sartzeko, edo datuak sartzeko, edo biltzeko, eta hausi izango zen eskema. Gauzak egiteko, behar ditugun gauzak, prozesamendua, memoria, gauzak sekuentzialki egiteko, kontrolatzeko erlojua eta zenbatzaileak, eta kanpo kaldekin konexioak edo
komunikazioa izateko, irtera eta sarrerako bloketxoa izango genuke. Hemen informazio digital izango genuke. Osagai digital, programarriak. Eta hemen ere bi motatakoak izuk behar ditugu. Batzuk simpleagoak, mikrokontroladoreak, eta mikroprozesadoreak. Hauek simpleagoak, hauek konplexoak. Prozesadoreak. Eta orain txez zenbaki batzuk emango dizkizuet. Hauek unitate bakarra izaten dute, normalean. Unitatea CPU, nola dukazu? CPU bat. Hauek izan ditzake bat baino gehiago. Konplexioak dira, paraleloan izan ditzake prozesamendu unitateak. Abiadura. Gauzak egiteko abiadura, zelekauen klokoien frekuentzia, kasu honetan, bajua, eta bajua esan nahi du 50 herzio gehienez. Osa, segunduero, 50 milioi aldiz horre gauzak egiten. Hoi bajua da elektronikan. Zeren mikroprozesadoren erlojuak, hauek altuagoak dira, horren besterez, eta daude 100 megahertzio eta gigahertzio artean. 100 megahertzio gutxienez eta gigahertzio artera. 100.000 aldiz eta 1.000 milioi segunduero. Ordenadore hau ez 2,5 gigahertzioak dira, adibidez, mugikorrak ez da egiten batekoak diren. Memoriak, hemen ere, memoria ere txikia, kasu honetan da handiago hemen. Hauen helbidea 12 bit baino gutxiagorekin. 12 bit baino gutxiago erabiltzen dira hauen helbideak kontrolatzeko. Edukiera horren arabera ematen da. Eta hauen kasuan 12 baino gehiago. 12 bit baino gehiago erabiltzen dira. Eta azkeneko ezaugarria izango zen, hauxe, datu busa hemen barruan, hauen kasuan erabiltzen dute bus komuna, ikugartzen badituze zirkuito digital bakoitzak egiten duena desaktibatzen genuen eta aktibatzen genuen nahi genuena bus komun batean, eraginkarra izateko. Eta hauen kasuan erabiltzen dira busak paraleloan, alo bestia, bakoitza bere busarekin, azkarragoak, bus paraleloa izango zen. Hauen esen ezaugarriak, edo ezberdintasunak hauexek izango ziren, konplexutasunaren arabera. Ben, gehiena gustatzen zaiguna galdetzea hauxe da, eskematxo hau da. Oiek zenbakiak dira. Hauek ez, nik ere ez ditugu goratzen. Pues listo, gure bidean nun gabiltzan. Ezaugarriak, industrial erabiltzen ditugun blokeak edota konplexitasunaren arabera zer egin zezakegun. Eta orain, konzeptu bezala, atal berri bat. Bueltatu berria berriz ere zirkuitota, hemen hau ikustatu ez da egite teoria bezala atala, orain ariketetara bueltatu berria. Eta bueltatu berria ontara. Bagabitza, zirkuito hauekin informazio digitala prozesatzen. Informazio digitala dala, edo tensio maila bat, edo sensore bat, edo temperatura bat. Hau da, dala analogiko, mundu analogikotik etortzen dena. Onutzaile gatu behar da informazio digitala, baina sensorea temperaturarena hementxe daukagu, adibidez, bihurtzen da, abiadura, edo zuk zabitzen proiektu temperatura, presioa bar, analogikoak dira, digitalera pasatzen dira, prozesatzen dira, eta bar. Pues, bueltatu bergea berriz errutzara. Bueltatu bergea, mundu digital eta analogikoen arteko bihurketa horiek nola egin ditzakegun, ezagutzen ditugun osagaiekin eta zirkuitoekin. 8, 5. Hasi bergea, demagun, txip guzti hauek ematen duten informazio digital hori, nahi degula, analogikora bihurtu. Hoxe izango zen, oinarrizko ideia. Kopetu duzu, barkatu. Hor gelituko da. 8.5. Demagun, sistema guzti hauetan sortzen den emaitza bat,
digitalga zenbaki bat behar dugula tentsiora bihurtzea. Behar dugula tentsio analogiko batera bihurtzea. Orduan, norabide hontako informazio trukea, intercambio de información, gero estatala izango da bestaldera, informazio trukea. Hasi berga ikusten, eta ikusi behar dugu nola egin dezakegun, dakigun osagaiekin. Egoera hauxe da. Sistema digital bat, izan daiteke. Bloke 5 bat. FPGA bat. Mikroprozesadore bat. Hau da, sistema digital bat. Ematen digula, momentu batean, informazio digital bat. 4 bit. 3 eta 4. Eta nahi dugu tentsio batera bihurtzea. Prozesatu dugu, eta hori behar dugu tentsio batera. Tentsio batera. Tentsio batera. Eskema hau gaizkatu behar ditugula. Gaur hasi behar hemen, baina izan behar ditugu 3 bloke. Mundu analogikoa hemen izan behar dugu, urraz gehiago behar izan behar ditugu, baina lehendabizikoarekin hasi behar gara. V tensio analogikoa hemen egongo zen, baina egin beharko dugu lehendabizikoa gauza da, nolabait zenbaki digital hau, horrela irudikatu behar du dela, zenbaki digital hau dela bere balio bitarra, 0tik 15, kasu honetan 4 bitekin, bihurtzea hemen tensio batera. Tensio batera, oraindik ez da izan behar analogikoa, zehazki analogia. Deitu behar diot beste modu batera. Eta hau irudikatzeko, bloke bat jarri behar dut hemen, ja, hola irudikatu behar. Bloke bat, formatxo honekin. Sarrera hau paraleloa denez, hemen 4 sarrerakin, hemen irtera mat duen dugunez, horrela irudikatu behar dugu. Eta hemen egin behar dugun bihurketa da, digital, analogikora, bihurketa, converter. Digital analogic converter bat. Konbertsio bat egin behar dugu. Hemen sartu behar da, zenbaki bitar bat, 0tik 15, 0tik 250, 0tik, segun zenbat bit kopulu ditugun, hemen n bitekin. Eta bihurtu behar dugu tensio batera. Eta tensio hau ateratzen denez, bloke honetatik honi esan behar diot VDAC. Vale? Analogikora bihurtzeko lehendabiziko urratxa. Ikusiko duzu zergatik, Orduan hemen, 0000 daukagunean, hemen, 0 voltio. Hemen, 000 bat daukagunean, hemen zenbat. Voltio bat, edo, gaixo ez? Hemen maksimoa daukagunean, bat, dala 15, zer hemen 15 voltio. Edo, tarte baten maksimoa ez. Suposatu, hemen, tensio analogiko honen tartea dala, 0 eta 5. 0 minimoa, eta 5 maksimoa. Edo, 0 amar. Edo minus 5, ez dakit tarte bat. Orduan, tarte hori ere irudikatzeko bihurketa honetan, jarri behar ditugu bi maila horiek horrelaxe. VRF minimoa, VRF min, eta VRF max. Bihurgailu honek hartu behar du zenbaki bitar bat, eta 0a bihurtu behar du hontan, eta maksimoa hontan, tarte bat. 0 eta 5 izan daiteke, 0 sortzi, minus amar, ez dakit. Eta VDAC hemen egon behar da, VDAC. Eta ideia dauxe. Hemendik, zenbaki bat daukagunean, honek agindu behar dio honi, pulso batekin, berlojaren pulso batekin, edo agindu batekin, agindua, bihurketa egiteko. Urrengo pulsoan, hemen jarri behar du beste balio bat, eta agindu behar dio bihurtzea. Urrengo pulsoan, beste balio bat, hau da, demagun haukendu behar dute, UBA gogoratzazte. Analogiko harindik eskubirago dago, baina lehen da biziko urratxago egin behar dugu. Demagun hasieran ailegatzen dela onutza, 3 bit erabili behar ditute, 4 beharrean 3 bit. 3 bit. Ailegatzen dela 0, bat. Eta esaten dio bihurtzeko. Gero ailegatzen da bat, 0, 0. Gero bat, 0, bat. Gero bat, 0, bat. Gero bat, urrengoan. Bat, 0, bat, 0, bat. 0, bat. 0, 0, bat. 0, bat. Osa, denboran, demagu denboran,
denboran paraleloan, hemen D honetan, hau izan dezan D, hauxe elegatzen dela. Ikusi behar dugu, zer izan behar dugun hemen irteeran, denboran. Hau da, D. Ikusi dezagun VDAC, VDAC, nola izan behar den, denbora berdinean. VDAC. Demagun, bihurgailu honek bihurtzen duela. Zerotik. Hiru bitekin handiena zen bada. Bat, zazpi. Zerotik zazpira bihurtzen dituela 0,5 voltiotan. Honen bihurketa margina dela 0, 0 eta 5 voltio artean. Denak 0 direnean hemen, denak bat direnean maximoa. Honen balia bitarra erdia eta proporzionalki. Hau da, hau izango zen 0 da VR min, kasu honetan, adibide honetan, eta hau VR max. Adibide honetan. Eta, denbora bakoitzan, tak, jarriko ditute txukunago, ja. Zema daude, bat, bi, iru, lau, sei, zazpi, zortzi, beratzi, hamar, 11. Bat, bi, iru, lau, zortzi, beratzi, hamar, 11. Hasieran. Eta hemen jarritzagun balio hauen balioak. Bitar balioa ere bai jarri behar diet laguntzeko, bale? 0 bat adibidez, hau da iru. Bat 0, 0 da lau, hau da bost, zazpi, bost, iru, bat, iru. Hau izango zen balio bitarrak, dala balio hau. Eta honek egiten duena da hoxe. 0 hemen jarri, eta altuena hemen. Gauza, hiru bitekin zenbat zenbaki ezberdin, zenbat maila irudikatu ditzakegu. Hiru bitekin, biber n, berdin biber hiru, 8 zenbaki ezberdinak izan ditzakegu. 0tik zazpira. Eta 0tik zazpira banatu behar dugu gure tarte hau, eta balioak eman behar dizkigu. Orden egin behar ditu 8, markatu. 8 tarti hemen, eta bakoitzaren estanaia digitala izango zen lauxe, irurak 0, 0, 0 direnean hemen. 0, 0, bat, 0, bat, 0, 0, bat, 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 0, 0, bat, 0, bat, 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 0, bat, bat, bat. Osa, 0tik zazpira, hoien estanaia daukagu. Eta orden, hasieran, denbora hasieran. Hemen, adilegatzen baldin mazaigu, 0, bat, bat, honek bihurtu beharko du 0, bat, bat hori, tarte honetan, ontara. Balio ontara. Ontara. Eta ze balio da hori? Begira, pues, bihurtzaile honek 5 voltio horiek 8 zatitan egiten badugu. A ber. 5 zati 8, hau da, bereizmena zati hori, izango zen, hementxe. 5 voltio, zati biber iru, hau da, 0,625 voltio. Tarte bakoitza da, 0,625. Orden, iru hori, lendabiziko iru hori izango zen, hori bider iru. 0,625 bider iru. 1,8 1,8 Ez du asko zura zema balio duen, baina denbora horretan iru daukagu. Urrengoan ailegatzen da lau. Urrengo denboran ailegatzen da lau, eta honek bihurtzen du lau hori maila hontan. Urrengoa ailegatzen da bost. Urrengoan ere bai bost. Ordene lau bost, ebentxe. Bost eta irautzen du bost. Bi. Hortxe. Gero zazpira igotzen da. 6 eta zazpi, ondutzaino. Irautzen du hau eta hau. Iru, lau. Bost, zazpi, gero jaizena berriz bostera. Eta irauten du beste bi. Gero irura berriz. Irura dagoela hemen, adibidez. Ezagit. Batera hemen. Hemen bat, eta berriz irura. Hauxe da bihurgailu honen irteeran daukagun seinalea. Analogikoa da, baina xelebrea. Oraindik ez da seinale jarrai bat. Baina ikusten duzu ja
seinale analogikoaren forma gutxi gora bera zein izan behar den. Lehendabiziko urratsa egin dugu. Informazioa digitala elegatzen da, eta denbora bakoitzean balio hori bihurtzen dugu tensio maila batean. Ze tensio mailan bihurtzen dugu? Jode, hau erraxa da, nik uste dut ez? V, D, A, C, zertan ari gara bihurtzen? Pues, badaukagu, balio digital hori, zerotik zazpira, zerotik lo que sea, eta hori bider bereizmen hau, bider hause. Bider hau egiten ari gara, ez? Hori bereizmena ditu behar diot. Eta kasu honetan bereizmena zein da? Bereizmena, edo eta resoluzioa, berdin B, zer da? Pues tarte guztia, zati kombinazio guztiak. Tarte guztia da VR max, ken VR min, zati aukera guztiak, biber N. N bitekin, biber N aukera ditugu. Irukin, zortzi, laurekin amasei. Zortzirekin, berreita amasei. Biber N. Orduen, lortzen ari garen, zenbakia da, zenbaki digitala, bider bereizmena, eta kasu honetan zerotik hasten garelako, baina beste bihurgailu batutan direla simetrikoak, hau negatiboa izan daiteke, beraz, balioa izan behar da. Hau, gehi VR min. Osa, formula orokorra gehienetan hau zer izan behar da, baina formula orokorra hau izango zen. Egin dugun bihurketa mundu digitaletik analogikora oraindik, hauxe da. Zenbaki bitar hori, bider bereizmena eman da tarte honen arabera eta erabiltzen ari garen bit kopuru horren arabera, balioa eman behar digu. Bereizmena hau delarik. Hauxe da VDAC. Baina oraindik zakarra dauka formatxo hori, ikusi behar dugu urrengo bloketan hori nola txukundu pixkatxo bat. Baina oraingo zorla xautziko dugu, bale? Gure bihurketa honen eskematxo guzti honen lehendabiziko urratsa den ideia hauxe izango zen. Lehendabiziko urratsaren ideia hauxe izango zen. Hemen gauza garrantzituna hau ulertzea eta hauxe, Bereizmena hau beti. Eta horren badakizu zer ikusi behar dugun. Bihurketa hau, hau da, hemen, hau. Bihurketa hau egiteko zirkuito bat ikusi behar dugu, dakizuenarekin. Elegatu behar zaizkigu paraleloan informazio bitar bat, eta irteran izan behar dugu tensio bat proporzionala balio horri. Bale? Urrengo urratsa hori izan behar da. DAC bihurgailu bat, egin behar dugu bi moduta. Lehendabizikoa, ikusi ezagun. Izenburua jarriko diot azkenean, bale? Izenburua, 8 4 5 bat. Izenburua gero jarriko diot, bale? Ulertu ondoren. Behar dugu, zenbaki digital bat, bitar bat, bihurtzea tensioan. Nola dira zenbaki bitarrak? A ber. Behar dugu zenbaki digital bitar bat, hau izango zen bere bitar balioa. Zenbaki digital bat, B bezala. N bitekin balioa da hause. Lehendabiziko bita, garrantzitsuna, biber N-ken bat. Gehi, urrengo bita, biber N-ken bi, biber ken. Gehi, azkeneko biak izango ziren. B bat, biber bat, gehi, B0, biber bi, B0. Argiago ikusteko egin dezagun lau bitekin. Venga, zenbaki digital bat lau bitekin
egin behar dut adibidea, izan behar dugu. B3, B2, B1, B0 bitak, eta bakoitzaren balioa pisua da, bi B3, 8, honena da, bigarren bitaren pisua, B2, da, B2, 4, garrantzitsua, urrengoarena, B1, B1, gehi B0, B2, B0. Osa, zenbaki bitarren balioa hause da. Lehendabiziko bitaren garrantzia aurrekoaren bikoitza. Ez? Orduene, eta gero behar dugu tensio bat proporzionala balio honi. Bale. Behar dugu ideia hau tensio bihurtzea. Tensio bihurtzea. Eta elegatu behar zaizkigu, 4 bit. Hau izan daiteke bat edo 0, bat edo 0, bat edo 0. Baina honen pisua da, honen bikoitza. Ia, pentsatzen ari benaiz. Suposatu ezagun daukagula zirkuito bat, ematen digula honentako tensio bat. Eta zirkuito berean beharko genuke, bit honen garrantzia kontuan izateko, tensio horren bikoitza. Horako zerbait beharko genuke, hau da ideia bezala, nabil hemen ideia bezala, ideia simplea. Bit honen garrantzia kontuan hartzeko behar genuke honen bikoitza. 4 aldiz V eta honena izango zen 8 aldiz V. Edo bestaldera ikusten badegu, tensio bat baldin badaukagu honentzat, V, hemen beharko genuke erdia, V zati bi, hemen V zati dau, eta hemen V zati 8. Osa, zirkuito bat, horrelatzeko tensio ezberdinekin, bale, gauza da gero behar dugula. Zenbaki bat, ailegatzen zaigunean, behar dugu batutzea, hau gehiago, edo hau gehiago. Osa, eta ailegatzen bada 0, bat 0, pues hau gehiago. Osa, tensioak batutzea, ikusi dezagun, pensatu dezagun, intensitate bezala. Osa, zirkuito bat demagun, badaukagula, adar batean intensitate bat hemen, beste adar batean daukagula honen bikoitza, beste batean honen bikoitza, eta hemen honen bikoitza. Edo talenda biztiko adarra baldin badaukagu hau, hemen erdia, hemen laurdena, eta hemen 8. Intensitateak. Eta gero beharko genuke, intensitate horiek biltzea bit horien arabera, intensitateak biltzea bit horien arabera, eta batu. Eta zuek ez duzu gogoratuko. Baina operazionalarekin, intensitateak biltzea eta batu, zan supernaturala. Orduen, hau tensioen ideia utzi behar dugu, baina, hau ez duzu marraztu beharrik, baina operazionala horrelaxe genuenean, eta honutza, batutzailearekin, eta honutza, sartzen baldin badamen intensitate bat, I bat, iazpiru, hau lurra denez, denak ailegatzen ziren, eta denak batutzen ziren hemen. Goratzen baduzu, ez dakit bazpenetan eda, batutzailean hau gertatzen zen. Hau ebatzi, intensitate hauek kalkulatu, Kirchhoff egin, eta hemen genituen, I bat, gehi I bi, gehi iazpiru. Orduen, geratu behar naiz idea honekin, izan behar ditut adarrez berdinak intensitate bikoitza, pauso bakoitzan, eta gero, bueltatu behar naiz nire operazionalaren ezaugarri hortara. Eta gero, bildu behar ditut intensitate horiek bit horien arabera. Eta hor bai, erabili behar dut etengailu bat, mosfetekin egin da. Orduen, jarraitu ezagun gauzak pentsatzen. Erabaki dugu, zirkuito bat izatea, intensitate bikoitzak edo erdiak urratu bakoitzan, nola izan dezakegu zirkuito bat? Oraindik pentsatzen dago, ideia bezala, ideia, nola izan dezaket intensitate ezberdinak? Pues begira, hemen baldin badaukat tensio bat, VREF, edo VR, hemen erresistentzia bat jartzen baldin badut, lurrera, hemen txedukan intensitatea da
VRF zati R. Vale. Urrengo adarran jartzen baldin badut honen bikoitza, bi R, intensitate hau da, VR zati bi R. Urrengoan jartzen baldin badut lau R, txorra da bat, intensitate hau da, VR zati lau R. Ederki. Eta hemen intensitatea da, zortzi R. VRF zati zortzi R. Baditut, hau holaxekoa, hau honen erdia, hau honen erdia, eta hau honen erdia. Baditut intensitate horiek. Eta nahin, ikusiko dugu nola bildu. Ideia dau, bale. Bai, intensitateak izan behar ditut, hau erdia, eta gero bilduko ditut bitoien arabera. Hasieran horrela egiten zen. Gauza da, begira, erresistentzia balio bat. Beste bat ezberdina. Ezberdina. Joder. Fabrikazio tolerantziak eta bar direla eta, dios, proportzionaltasun hau errore txikiekin mantentzeko ez da horren erraxa. Orduen, ideia hau mantendu behar dut, baina begiratzazuen nola egin behar dudan. Elegante. Jarraitu behar dut ideia honekin, hau zabatu behar dut. Zabatu dezaket? Lasame. Gauza berdin egin behar dut, baina beste modu batean ikustazue. Lasai. Lasai. Ja, lasai, Begira, VRF. Bat, bi, hiru. A, bi, R. Zirkuito berria. Zuek. Zuek marraztazue horrelaxe. Oraindik hemen lurra bat jarri behar dut, baina gero zabatu behar dut. Jarri behar dut hemen lurra, aztertu behar dut, eta gero zabatu behar dut. Osake, zuek igual orain lurra ez jarri. Hau zuek ez jarri, zeren gero zabatu behar dut. Zer zan. Haitxi dezakezu, haitxiko dut. Iraxo bat zaitu. Hau aztertu behar dut. Zuek ez jarri lurrari. Zeren gero, hemen atera berdinen intensitateak bildu behar dugu hemen operazionalarekin. Hau aztertu behar dut. Zirkuito hau. Buf, zenbat resistentzia hau, Hau bai gustan zaigula eskatzea, Hemen ja... VRF, kalkulatu behar ditut intensitateak. Ia, nun jarriko ditut, lekua izateko, hemen txebertan igual, Txikian. Intensitateak badak ikusten baden, Honutza daukagun intensitatea, da VRF zati bi R. Intensitatea da, VR jarriko dut zati bi R. Hemen goa, orain kalkulatu behar du, hau ja, begira. Simplifikatu behar dut zirkuitoa. Begiratu denok. Mesedez. Magia. Simplifikatu behar dut zirkuitoa. Erresistentzia baliokidea egin behar dut. Venga. Hauen paraleloa zen bat izango zen? R esan duzu? R. Hauen paraleloa da erdia, R. Dagoela serien honekin. Osa, hemendik garutza, R eta R, bi R. Bi R, paraleloan bi R-rekin, R. R serien R-rekin, hemendik garutza, bi R.
bi R paraleloan bi Rrekin, R. Osea, hemendik arutza, erresistentzia da R. Hau, elegante, Ez da bat gehiago jarri beharrik, ez? Hau bideoan geratuko zaizue. Osea, R, serien R-rekin. Zema da tensio hau? Hau VRF, VRF erdia. Tensio hau? VR zati bi. Zeren daukagu R serien R-rekin. Flipa. Hau bideoan geratuko zaizue. Orden, intensitate hau da tensio hau VR zati bi R, VR zati bi R, honen erdia. Aha. Horain kalkulatu behar dut berriz tensio hau. Begira, R, paraleloan R, bi R. Hau paraleloan R, beraz, hemendik arutza R berriz. R serien R-rekin. R serien R-rekin. Beraz, tensio hau honen erdia. VR zati lau. Elegante. Intensitate hau, i da tensio hau VR zati lau, zati bi R. Honen erdia. Honen erdia. Eta hemen, bi R hauek. Bi R hauek. Begira la R, hemen ikusten da R, resistentzia R, beraz hemen, honen erdia. VR zati zortzi. Intensitate hau da, tensio hau zati bi R, VR zati zortzi, zati bi R, honen erdia. Honen abantaila, aurreko resistentziekin da erabiltzen ari garela bakarrik bi resistentzia balio. Ordene fabrikazio tolerantzienako ere asko zobeto. Zehatzago, beste baino asko zehatzago. Orduen, badaukagu, zirkuito bat edo adar ezberdinak daukagula intensitate bat, erdia. Edota intensitate bat, bikoitza. Orain behar dugu zerbait, hemen ditugu lau adar, eta zenbaki digitala izan behar da lau bitekoa, behiru, balio dezakela edo 0 edo 5 voltio, hauen arabera behar dugu intensitate horiek biltzea edo ez. Eta hauen balioa mantentzea. Orden, orain behar dudana da, hauxe, lur hau bihurtu behar dut bi lur ezberdinetan. Eta etengailu bat jarri behar dut, edo lurra batera edo bestera. Horregatik esan dizuet hau ez marrazteko. Ordene, jarri behar dut hemen, bi lur. Hau bai, hau utzi behar dugu hemen. Hau utzi behar dugu azpian. Hau bai. Baina hau jarri behar diot bi lur ezberdina. Eta etengailu batekin kontrolatuta. Edo batera edo bestera. Ordene, bat izan behar da lurrera, lur normala, base, lurra, eta beste bat, jarri behar dut beste lur bat. Hemen etengailu bat izan behar dugu, edo nutza, bakoitzak aukeratzen du edo bata edo bestea, edo nutza. Etengailuak, hauen arabera, etengailu bat MOSFET izan behar dela, MOSFET pare bat, ez dugula ikusi behar nola egiten den, baina MOSFET egin egin ditezke hau zerraix. Eta hauek konektatu behar dut beste lur batera. Baina ontara ez. Lur hontara konektatu behar ditu. Osea, hau zirkuito bezala, edo hemen funtzionatzen du igual. Zen, hau da 0 voltio eta hau da 0 voltio. Horren konektatu behar dut. Lur virtual hontara.
hau. VO jarriko diot oraingoz. Hablas. Operazional bat, berrelikadura negatiboarekin, 0 voltio, 0 voltio. Osea, etengailua baldin badago hemen, lurra. Baldin badago hemen, lurra virtuala. Eta etengailu horiek egon behar dira kontrolatuta bit horiekin. Hau, etengailu hau, eskema bezala relaziotzeko ditugu, B3 bitarekin, 0 voltio baldin bada, arutza. 5 voltio baldin bada, onutza. Hau egon behar da kontrolatuta B2rekin. Hau, B1arekin, eta hau, B0rekin. Adibidez, demagun daukagula bat 0, bat 0. Bat 0, bat 0. Zenbaki digitala dela bat 0, bat 0. Hau baldin bada bat, hau egon behar da onutza. Onutza konektatuta. Hau baldin bada 0, hau egon behar da onutza. Hau baldin bada bat, onutza, eta hau baldin bada 0, hau onutza. Zirkuito honetzat igual da, zeren denak dira 0 voltio. Baina hau gertatu behar da. Intensitate hau, taka, hemendik etorri behar da. Beste hau, galdu egin behar da. 0arena galdu. Hau, hemendik etorri behar da, bildu behar dugu. Osa, hor, R-atik pasatu behar da. Hau, eta hau. Usten dute? Eta hau 0 baldin bada horrelaxe. Horregatik, honi esaten zaio, jarriko dugu izen burua orain. R, bi R, digital, analogiko bihurgailua, DAC, Digital Analogic Converter. Eta orain, ebatzi behar dut hau, eta bukatuko dugu, bale? Ebatzi behar dut. Goratzazuek, enbiltzan intensitate hauek lortzen, eta orain ikusi dugu nola bildu bakoitza, etengailu horiekin nahi dugunean. Bitaren arabera. Elegante. Kalkulatu behar ditut, hemendik, ailegatzen zaizkigun intensitate totalak. Osea, honutza etortzen diren intensitateak. Izan behar dela, hau, eta hau kasu honetan, adibide honetan. Edo eta orokorrean, I totala, da. Adar honen intensitatea, osea, VR zati BR, eta bit honen arabera dagoenez, horrela jarri behar dut, B3, bider B3. B3 baldin bada 0, hau ez da biltzen. Baldin bada bat, bai. Gehi. Bit honen balioa, bider bere intensitatea, VR. Zati BR, zati B. Gehi. B bat, bider. Hau, VR, zati BR, zati lau. Gehi. B0, VR, zati BR, zati zortzi. Hoixe da daukagun intensitatea balio digitalaren arabera. Etengailu horiek, denean 0 ez zaigu batutzen, eta denean bat bai. Eta hau igual pixkatxoa txukundu behar du, atera behar du faktor komun. Venga, atera behar dugu hemen faktor komun, izan behar dela VR zati R, ez? VR zati R. Edo zati BR, zati BR. Bai. Eta hau geratu behar zaigu B3, B3. Hau geratu behar zaigu B2, zati B, gehi B1, zati lau, gehi B0, zati zortzi. Bale. Eta orain, antza gehiago jartzeko honi balio digitalera, goratzazu hemen uste jarri dudala, B3 bider bi berriru, B2 bider bi berbi. Egin behar dudana dau, bidertu behar dut. Bider. Hau bidertu behar dut, bider bi ber
iru, hau geratzeko B3 bider bi B3, eta zatitu behar dut bider zenbaki berdina, bale? Osa, orokorrean, izango zen bidertzea bider n-eken bat, eta bi ber n-eken bat. Orduen, bidertu behar dut hau bider hori, eta hori jarri behar dut hemen. Orduen, berdin. VR, azpiko hau, hemen txe, bi berriru, bider bi, bider lau, bider R. Begira, VR zati biberen hau da, berizmena. Eta, hau geratu berzaigu horrelatxe. Hau, bider hau, da. B3, bider bi, berriru. Gehi, B2, bider. Bi berriru, zati bi, biber bi. Gehi, B bat. Bi berriru, zati bi berbi, biber bat. Gehi, B0, bi berriru, zati bi berriru, bat. Osa, truko matematiko hau egin dut bakarrik, hau txukun jartzeko, eta hau zer zan, hasieratik hau deitu diot zenbaki digital horren bere balio bitarra. Sin más, eta horrela irudikatu dut. Eta hori zuen, hau geratu bertzaigu. VR, zati biber lau, bider R, bider balio digitala. Hortan bakarrik. Hoi intensitatea. Osa, bagabitzen. Bereizmena biderde. Goratzen duzu hasierako ideian, hemen jarri dizudan adibide horretan, bagenuen. Bereizmena biderde. Ja, badaukagu bihurketa eginda. Baina intensitatea dau, kagoen aritxe. Bihurtu dezagun hori tensioan. Ze tensio daukagu hemen? Hemen 0 voltio. Intensitatea hemendik pasatzen da, plus minus, tensio hau da. VDAC da minus intensitate hori bider RA, minus. Intensitate hori bider RA, minus RA zati R, bider bereizmena, zati biber lau, bider balio digitala. Hauxe. Zirkuito honek ematen digu tensio maila bat, dala, bereizmen bat bider balio digital horren balio bitarra. Elegante, YouTubeen, badakizu badituzuela ariketak, ez ba? YouTubeko ariketak. Gaur, pensatzen nuen ariketa pare bat egitea, baina ez du denborarik ematen. Bidertzazu, bale? Zeren, hau galdetu behar badegu, galdera motak izan behar dira. Eman dezakegu honen zirkuito orokorrosoa, N-erekin, N-eken bat, N-eken bi, eta zuek atera formula, hor bideo bat daukazue. Eta analisia da osantzekoa, baina lau beharrean, pues N. Eta gero badaude beste ariketatxo batzuk, pues balio batzukin, eta kalkulatzen balio zehatzak, eta bar. Eta horrengo gunean ikusiko dugu, bigarren zirkuito bat egiteko bihurketa hau. Bihurketa bakoitzan bi zirkuito ikusi behar ditugu.